Tolosako horixe ikastetxe bat gatoz, begarren hezkuntza ikastetxe bat beha, eta tatoratxe eta batxera gaukagu, eta bueno, behatzi urte dara magu, bueno, lago hemen hola bizitzen entzun lehenengo aditi, bak, unginan entzutea tala, eta jokotik dara magu, implantazioa ez da lehenengo urtetik ez, pero bueno, behatzi urte dara magu, gutxi gora bera, ikakeekin bueltan da, bai? Orduaren azan, hemen daukagu 1 minutuko bideotxo bat, David Buenorena, ba, taldean hartu garrantzia eta baina igual bukaeran denbora bali maukagu, jarriko dugu bukaeran oso nada, 10 minutu oso zeak dugu, uste da. Ez, igual bukaeran jarriko dugu, bale? Bueno, orduan guk, prinsipioz egiturak eta arloetan, arlo bat baino gehiagotan eta lantzen ditugu, denbora guzti horretan, egitura esinpleak, bestelare bakarka egin daitezken zenbait jarduera egiteko, ez? Dozakit, ba, liburu erabiltzen dutera, liburuko ariketak, ba, bale, akantzak erdira, edo, ah, testua berakurri ulertzeko, irakurketa partekatu eta hola. Baina, bueno, bero hasi ginean ia, zer ingun, ba, PBL proiektuen bidezko ikasketa inguruko ikastaro bat, konetatzeko ekin eta, eta hasi ginean pixkar, saiatzen, disiplinarteko proiekturen bat, edo osatzen, baita ere disiplina barrukoak, eh? Eta orduan, klaro, horiek, proiektu kalan egiteak askotan eskatzen du egitura konplexuagoak behar dituzu nahi eta nahi ez ere. Bakarka egiten, osea, bestelakoan ere bai, baina, bueno, hemen pixka bat gehiago. Orduan guk adibidez, lehenengo DBH-en lantzen dugun proiektu bat da, webkontu Tolosaldea, eta proiektu horretan egiten duguna da, site bat, kanpoti Tolosaldeara datorren edozen personentzat, turistak, etorkinak, edo, bueno, pues gida bat, gida bat izateko. Interaktiboa, eh? Bale. Horra lantzen dugu, euskera gizarte inglesa, biologia, geologia eta IKT arloetan. Eta, bueno, ba, gizarteen eta euskera lantzen dituzte akatzak erdira, horri birakaria, irakorketa partekatua. Ez, ez da. Ah! Euskera. Bale, linkatu nazu? pixka bat zentratuko gea, zelantzun dugun bat, bai, eta gure aportazioa. Nire aportazioa biologia geologiatik saitu honetara da ibilbide geologiko bat egitea Tolosako aldezarretik bat, bai. Prestatzen dute mapa interaktibo bat, MyMaps erramienta erabilita, eta, ba, pues, kanpotik datorren nobaitentzat, bai, seitan txertatuta dago, eta orduan, ba, puntu batzuk idilbidea markatuta dago, puntu batzu daude, eta puntu horietan informazioa dago, zeharren mota topatuko duten bertan, arre horren ezaugarriak, eta bai. Eta dago, ibilbide horrekin batera, beste ibilbide bat, Tolosako monumentu edo leku esanguratsuena, inglesetik lantzen dutena, informazioarekin bai, bai, orduan turistak edo balen magera, ba, humildezke, zehatzen, bai. Aldez aurretik, egin dutena da, ibilbide geologiko puntuetan, aldez aurretik berai identifikatu dituzte harriak. Nik ez diet esan bera, hemen arrela dago, ez, berai atera geha, gero esplikatu dugu dizuegu, eta beraiek identifikatu dute antagona argia, argela, adibidez, bale? Orduan, lehenengo, hori baino lehen, irte, saita egin, hori saita, ibilbidea egin baino lehen, zerbait eta zibar dugu ez, harri buruz geosfera gaiaren barruan kokatuta gaude, eta orduan, zenbait ezagutza bere ganatu behar dituzte, harri buruz, bale? Orduan, horiek egiten ditugu gela, eta laboratoriko sari batzuk ere egiten ditugu, eta horretarako erabiltzen dugu gudosgarria, talde nominala, eta horri birakaria kontzeptu mapak egiteko.
Eta gero ere, bai urteeran eta bai laborategian, lan banaketa bat dago, ez da aplikatzen egitura konkreturik, bai, baino dago lan banaketa, karguekin lotuta eta horrela, bai? Orduan, bueno, landu behar duten materiala, burua osgarria, badago guk plasma erabiltzen dugu, lan informatzea jartzeko eta lanak jasotzeko eta karbon plasmen daude. Txostentxo bat, informazioarekin eta aplikaziotara lotura eta bidurekin. Bai? Hortik ateratzen dute beraiek informazioa. Ordu, burua osgarria da harriei buruzko kontzeptua lantzeko harri mutak. Bai? Orduan, egiten dana da, lehenengo daude, talde kooperatibotan gu lehenengo eta bigarren mailan dauzkagu kokatuta, por defecto, ez, talde kooperatibotan. Orduan, egiten dute talde kooperatibo bakoitzean, erabaki, hiru taldetako zeinetan sartuko da bakoitza. Talde bada, harri segmentari buruzko jakintxoak egingo dira, beste batzuk harri segmentari buruzko jakintxoak egingo dira, eta beste batzuk harri metamorfikoei buruzko jakintxoak. Orduan, erabakitzen dute beraien nionea, eta orduan, egiten dira hiru talde, egia esan gehatzen dira hiru talde, hori, zazpi, ikaslekoa, osea, potente, bale? Orduan, talde bakoitzaia egingo da aditu harri mota batean. Gero itzuliko dira, oinarrizko taldera, besteei azaltzea, beraiek ikasi dutena, bale? Orduan, horia gaude jakintxuen taldean, bale? Orduan, jakintxuen taldean, harri segmentaria tokatu zaiena, harri segmentaria lantzeko, egin behar dute informazioa landu eta informazio hori kontzeptu mapa batean antolatu, bai? Horretarako egiten duguna da. Kide bakoitzak, jakintxuen taldeko kide bakoitzak, etxean, berari tokatu zaion, bai, talde horretako informazioa irakurtzen du, bideoak ikusten ditu, aplikazioa ibiltzen da, eta bar. Eta egiten du bere proposamena. Nik, kontzeptu mapa, eduki guztia gona, egingo nuke hola. Da proposamen bat, zirriborro bat, ez dute egin behar kontzeptu mapa, egin behar dute eskeletoa. Ze eskeleto, ze struktura emango lioketzen. Batzuk, ba, bat egiten duela, bostateko la, ekarri behar dute hola, bai? Horren gogunan, ekartzen direnean jakitzu talde horretan, egiten du bakoitza, bani proposatzen dut, hau, zirriborro hau. Osorrela eta jarri dira azaltzen batak besteari, osea, aurkeztu behar dute bere proposamena, ari dira ja azaltzen zean, bale? Eta orduan gero, aukeratu behar da eskeleto bat. Gauza ez dago betu behar da, lazuzendu behar da, aukeratu ze bat baino gehi egongo dira ondo, bai? Zein gustatzen zen izaien gehiago. Orduan, hori egiteko erabiltzen dut talde nominala. Erabakiak hartzeko erabiltzen da egitura bat, bai? Orduan, jartzen dute hau dira taldea, jakintxoen taldeak, eta orduan jartzen dute kontzeptu maparen proposamena. A, B, hortze du borran, jarri diote, merkatu biletan. Bai, edizena jartzen dituzte eskeratzuten. Hau dira dagoen proposamena, hau dira ikasleak, eta orduan ikasle bakoitzak egiten duna da. Proposamen guztiak ordenatu. Gehien gustatzen zaidanari bat ematen diot, urrengoari bi, urrengoari hiru, urrengoari lau, bai. Hau pasatzen dute horria hola, batek hartu eta ordenatzen ditu, urrengoari pasa, ordenatu, urrengoari pasa. Eta ja, dena bete dutenean, batura egiten dute, eta, ba, hau, eta zunean, puntu gutxien daukana, izango da, aukeratzen duten, egitura. Ni hor jaz nahi sartzen hobeto dut horrago dago, hori aukeratu dute, bale, ba, eskeleto horri jarretuta egin dezatela. Bale? Eta horrean gero jazten dira, lanean, eraikitzen, kontzeptu mapa, bai? Bede, harri taldearena. Eta horri egiten dugu, horri mirakari moduan. Osa, jun behar du rotatzen asko, bai? Eta ikusi behar dira, ba ikusten da, eh? Letra desberdina gaude. Orduan, bera juten dira, hartu duten eredoari jarraituz, ba betetzen. Klaro, ja hor, hanke bidatzi behar dute, informazio gero jarri behar da, jaso dutena, ba, bizkutxo estenean. Bai, berego zurriburra izaten da txuteko desastroso, nik zuzentzen diet hemen ez da berezte baino gorriz daude zuzenketa batzuk, eta bai, berriro, baina bigarren zurriburro bat egiten dute, bale, bueno, esan arte, hiru dola biztatik dira esan arte, baina, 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 baina,
orain itzultzen dira oinarrizko taldetara. Talde kooperatibora. Orduan oinarrizko talde horretan ja daude, bakoitza jakintzoa beharren motatan, bai? Orduan lehenengo egunean ikusi dituzten idazten. Usten diet, claro, bakoitza joeten da bere adituen taldean egin duen maparekin, bere zatiarekin, baina lehenengo egunean ez da idazteko. Ez diet ematen ahirua ere idazteko. Lehenengo eguna da azaltzeko. Zer, ez dela elkartzen dira, hartzen dute tal, kopiatzen dute baten zatia, bastan zatia egin doi, ez da, enak enteratu, ja, ez, orduan. Lehenengo egunean egiten dutena da azaldu, bai? Azaldu hau norberak dakarrena. Eta erabiltzen dute batzuk, erabiltzen dituzte, batzu jarretako bideo txiki, osea, batzuk da, goza, bat izaten da, entzutea beraien, nola azaltzen dioten bat abesteari, zalantza, jozte zulertu, jozte abesteako, ondo, bai? Eta ia, bigarren egunean, hasi daitezke, kontzeptu mapa orokorra eraikitzen, bai? Letra ezberdinak ere agertu behar dute, bilakari moduan egin behar dute, egun batzuk egiten dute paperen, zengo lehen ikusi eguna, eta beste batzuk, ni proposatu diet, egiten dute digitalean. Bai? Da, kreatu di, da herramienta digital bat, da gona, hauek egiteko, eta kolaboratiboa da. Baina ez da kolaboratiboa, tipo docs, idazten dezula, eta bestean agertzen dala azkar, bai? Bueno, gorde egin behar aldaketak, denbora, ez da, ni beti galdetzen dira, nahi zidu, ez du nahi zi, ez? Igual paperekoarekin nekoa da, eta hua kolorin ez bete, hombre, hau da geratzen da, kuru mea talente, bai, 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 hau egiten dira. Dabe, eta gero nik, ingleseko arlotik noa, eta ingleseko arloko ekartena proiektuari, dira hiru elementu. Web horri honetan atal pila bat daude, eta guk plan your trip atalean daude bost bat ikusko dituguna gero, baina horri heltzen diogu alde batetik. Beste alde batetik euskerako arlokoekin batea badago elkarrizketa bat Tolosan etorkina eta euskeraz ikasi duen bati, eta ordan pertsona horren biografia osatzen dugu ingelesez, euskerako txartzen dute elkarrizketa idatziz eta elkarrizketaren bideoa. Ordan bien artean osatzen dugu atal hori. Eta azkenekoa, ba, biologiako arloekin batea osatzen dugun, beakotatu duen, ibilbide geologiko eta monumentuen ibilbide hori. Bai? Orduan, lehenengo plan your trip horretan, bost azti ataldu galone. Oinarrizko talde kooperatiboek, nahi bat zuke, hau da, benetako web hori adibidez, orduan badago, nioz plan your trip, igual, hau da, biografiela eta lagor ikusiko dugu, ah, eman berari bai. Hori, plan your trip horretan daude bost azpiak, eta hori sartzen bagaia WordCSI, lehenengoan, adibidez, bueno, ba, talde kooperatibo, oinarrizko talde kooperatibo batek aukeratzen badu azpia eta lau, egin behar duena da, hiru museo konparatu. Aukeratzen duenak UEHUit, ba, hiru jatetxe ba, konparatuko ditu, aukeratzen duena, zera, nirozu bueltatu aukezpenera, eta horiek konparatuko dituzte egu jatetxe, eta horrela azpitalde azpitalde bakoitzera oinarrizko talde baten ardura izango da. Bai, orduan, pasatzen dira horrengo... Bai, bai. Zer egiten du, bueno, hau da, azpitalde bakoitzak egin behar duen orain. Azpitalde bakoitzak hiru lekuen konparaketa egiteko lehenengo erabiltzen dugun egitura da bat bilan. Zergatik, hasiera baten eskatzen zaiena da, azken produktu bezala, hiru museo horien konparaketa edo datu fitxa bat. File deitzen diogun da, oinarrizko datuekin hori jungo da web horrira. Orduan, datu, osea, datu taula hori osatzeko egiten duguna da ikasleak bakarka lehenengo osatzen dugu kemandako hiru lekuen web horriekin bertara jungo da eta osatuko du bakarka taula hori. Gero, elkartuko da talde kooperatiboko, bikotek elkartuko dira talde kooperatiboan, eta adostuko dute, osatuko dute beraien lehen bertsio hori, ba, kideak esaten dionarekin, ba, osatuko dute hobeago bat. Ba, gero azkenik, ba, zehutzen ez egituen, ba, talde osoa elkartuko dira, eta lortuko dute fitxa bakar bat. Ba, modu lehenengo produktua osatuta, eta gero ia osatzen dutena da testu bat, ingelesez, ba, hiru leku horien konparaketa
bukitzen duna, bai? Orduan, hortarako erabiltzen dugu, antolatzaile grafiko bat, ikutinaz dutxan dintoke da proposatzen duna, eta da, konparaziorako antolatzaile grafiko bat. Eskatzen zaila da, bi leku konparatzea, hiru imatzaien hiru hietatik, bi fitxarak ez dituzte, lehenengo bi lekuak konparatzea dituzte, eta gero bigarrenak hiru gara horako beste antolatzaile grafiko batean, eta zerrendatu behar dituzte, antzekotasunak, desberdintasunak, eta ondorioak. Azkenean da, pentsamentua antolatzeko, eta idazten hasi aurretik, ba, ideiak antolatzeko. Hori egiten dute bakarka. Ekartzen du bakoitzak bere proposamena, berriro, bat bilau egitura. Hau, hobetzen dugu, bat bilau egitura erabiliz. Ja, hau degunean, hasi behar dugu, testua idazten. Testua idazteko alde batetik, hizkuntzako irakasle bezala, ematen dit egitura bat. Eta beste alde batetik, folio irakaria egitura, egituraz baliatzen gehan. Hori nola egiten dugu? Bueno, daukagu antolatzaile grafikoan ditugu antzekotasunak eta desberdintasunak eta laburpen bat zerrendatuta, eta hortik abiertuz, ikasle bakoitzak proposatzen du esaldi bana. Hemen jarri dizuen eredua da biografia idazteko erabiltzen dugunaz. Efinean gardina da, beraiek lortu dute elkarrezketatik, elkarrezketatuari buruzko informazio, eta orduan orain egiten dutena da baita ere folio birakariakin testu bat osatu. Kolore desberdinak ez dakit antze baten dira, baina da guztia ikasle bakoitza. Orduan hasten da lehenengo ikasle eta proposatzen du, gure guk jarri dut urri birakaria, baina da ordenagailu birakaria nahi badezue, ordenagailuak ez du biratzen, ordenagailua da idazkariari esaten zaio iriki dokumentu bat, emaiozu izen egokia, bakasu honetan biografia biografi ofizialen eta taldearen izena, eta are, partekatzen du kide guztiekin. Orduan, talde kooperatiboko eta talde kide guztiek dokumentu berean lan egiten dute. Lehenengoak proposatzen du lehenengo esaldia eta idatzi egiten du. Eta ikusten duzu gero beste, beste kolore batzuk tartean daudela, hori da egin duen proposamenari norbaitek zuzenketa egin diola. Ba, adibidez, datak ez idatzi duelako eta hor da, akats bat zegoen da zuzen egin du. Bigarren kideak egiten du bigarren proposamena eta tartean ere daude zuzenketa. Hirugarrenak egiten du este, bon, Paola dijoa, lau kolorea den endelez, ez dut balizte, baina lau kolorea. Hori egiteko, ordenagailu birakarian ibarizue, erabiltzen dugu egiturari, bai igulekuen konparaketa testua sortzeko eta baita biografia idazteko. Eta gero, berarekin egiten dugu ibilbide geologiko eta monumentuen ibilbidean ere Google Mind Mapsen, monumentu bakoitzari jarri bartzai argazkia eta testu bat ezaguarriekin. Testu hori osatzeko ere ordenagailu birakaria erabiltzen. Eta, bueno, ba, azken emaitza da, ez azkenean daukagula elkarrezketatuaren biografia inglesez sarrera batean, gero dago euskerako elkarrezketa euskeraz, eta azkenean bideo. Eta lekuen kasuan, ba, dago aurrena esan dugun taula hori, eta gero testu bat, ba, hiru lekuak konparatu. Eta orduan igual, nahi bat zuzu, esik kontatzen, bai? Hau da, elkarrezketa egiten dugun beste atal bat, dala, ibilbidea. Ibilbidea Mind Mapsen, nola, bi bilbide dauden, hor ikustezaren bi koloretako lerroa dago lapaletan zehar, egiten dugu alde batetik monumentuen bilbidea eta beste alde batetik jarriena. Biok batera eta antolatzen dugu eta jesten geha autonosan, bale, datuak biltzeko. Erabiltzen dugu, beraiek egin marrute jinkan antzeko bat aurrena datu horiek, gero beraiek ibilbidea jarriko dituzten datuak aurrena beraiek jaso behar dituzte. Orduan erabiltzen dugu Eduloki zera du aplikazio bat, eta orduan, bueno, itxura du dauka, orduan hor egiten duguna, bueno, mugikorrarekin egin behar dugu, bai? Deskartatzen dugu aplikazioa, eta horrekin. Orduan, hemen aiatu behar dute, ba, leku batera, ez? Bueno, azten dira, trianguloan, jartzen dugun puntu baten, orduan, handaukate, daukat hiru atal dauzkaten informazioa, argazkia eta audioa. Informazioa atalean jartzen dizkiegu pista, hor bertan dagoen monumentuari buruzko informazioa inglesez eta argi buruzko pista, beraien kaiatzeko zenbait pista, gako dikotomiko simple-simple batekin argi hori identifikatzeko. Bai, leku jinkana moduan, joko moduan dago plateatuta, eta lekura iristeko daukate audio bat entzun behar dutena, klikatzen dutenean, eta inglesez nola gure edukitako bat dan, ba, directions, eta nola iritsi leku batea eta nola bestea, ba, hor jasotzen dutena da, bueno, orain, lehenengo zuzen, gero eskubitara, eta hurrengo bide gurtzen, olako piste bat zituzte, eta hor da lekura iristen dena.
behin lekura iristen direnean, hasi da dute informazioa hortik biltzen, eta behar emandako bako dikotomiko batetik, bere taula bat, harrien taula bat osatu behar dute, eta nire kasuen, ba, monumentuari buruzko izena, ja identifikatu dutenean argazki bat, eta taula bat osatu behar dute eskaldako informazioarekin. Zabe, bon, argazia egiten dituzte, orokorrak, osarriarenak, monumentuarenak, eta ordu hor, bai, segun hortatzea. Hor lehen esan dizut, ez dugula egiten egitura konkretu bat, bai, zai izan hortzareke, baina daukagu lan banak eta bat, bai? Eta da, bai, du log telefonoan eduki, pistak irakurri, lekua mapa paperezko bat ere ematen diegu kokatzeko, gero argazkia jakiteko non atera duten, eta gakoa irakurri, fitxak bete, bi fitxa dituzte eta argazkiak egin. Horran hori egiten dugu, oinarrizko taldetan dituzten kargoi atxibitzen diegu ba ardura berriak. Ba, nork apuntatuko du mapan lekua edo ibilbideko zein puntutan gauden? Ba, nork idazkaria. Claro. Gero bai egia da arkatzak erdirako moduko bat izan daitekeela, azkenean taulan idazkariak hartuko du ardura taulan idaztekoa, baina zer idatzi guztion ardura da, eta orduan hor bai erabili daiteke arkatzak erdira moduko bat, ba, aldiro, rotatzen jundadin, ba, pixka bat informazioa proposatzeko nori izango da den dugu, eta gero adostu egin gaudute zer idatzi. Orduan, irtera hori egin da gero, bultatzen gara ikastetxean, bueno, nik aldez aurretik jasotako informazio guztia Digitalki Driveren eta bolkatzen dute kuadro baten, entregatzen diaten, izuzentzen diatzen, klaro. Gero, mapa baten jartzeko kuadro eskenik, ba, ez dut nor gaude, behin mapa honpon ez ez dago etzala, bueno, olatzea. Eta bere ere... Monumenten kasuan folio birakariarekin osatzen duten testu bat, monumentu bakoitzeko, ba, osatu duten taula horietatik abiatu. Eta orduan, bueno, pues, maps aplikazioa erabiliz, ja, egiten dute ibilbidea. Ez que hemen koloreak ez dira, beste bada naranja eta beste dago urdina. Bai, bai, eta ikurrak ere ez urdinak dira, mapa bakarra ni ibilbide. Eta hor du, pues, hor zu ibilbidea zua zenean, klikatzen zu hemen, eta okazu informazioa, eta beraik jarretako argazkik, eta horrela hor da. Egiten dute, ibilbide bat, oza, bueno, ibilbide doble bat, ez, maimax bat egiten dute talde kooperatibo bakoitzak, bai? Baina saita ikasgelakoa da. Eta orduan, horietako bat txertatuko da saita publikatzeko. Orduan, zein ibilbide txertatuko da, beraiek erabakitzen dute. Bai? Nola erabakitzen dute? Bueno, guk horretarako erabiltzen dugu Corrubrixen errubrika. Errubrika hau, ibilbidea egiteko eta errubrika jartzen ditugu, klasumen beti, beraien jakiteko lana nola egin, bale? Eta hau gero Corrubrixen jartzen dugu, erabiltzen dugu, orduan. Ez da, hone balio du ebaluatzeko, tresnane, baina guke hartzen dugu, bueno, beraien artean, orduan, bakoitzak egiten duna bere taldekoa ez dan, beste ibilbideak ebaluatu irizpide hauekin. Eta orduan, ba, lortuko dute alako puntuazioa. Puntuazio gehien, lortzen duen ibilbidea, jarriko da horrela. Hori da, txertatuko da. Gero guk baloratzeko, errubrika gara erabiliko dugu, hau da, ibilbide bakoitza mota badauka. Eta hori, kasu honetan, momentu zera daki dugu, oraingoan guk ebalatzea, kontutan eki dezakegu ikasle iritzia baita ere, baina ikasle iritzia prinsipioz da aukerak eta egiteko. Zein argitaratu. Nota jartzen dugu, bien arte. Bio batea ebalatzen dugu. Super,